Bueno, a ver, ereduko bigarren ariketan agertzen den arrazionalizazioa, kasu honetan, begiratu. Erro barruan agertzen da zenbaki bat 25, bai? Deskonposatu alduguna. Beraz, erroen arteko eraiketak eta gauzak egin behar ditugunean, lehenengo gauza, beti, erro barrukoa deskonposatu. Vale? Holan, gero, simplifikazioa saihesten dugu edo arinago aldugu egin eta gauza sinpleago geratzen dira. Beraz, egin behar lehenen gauza esango 25, 5 berri dipini. Zuk imagina, goiko erro hau eta beko erro hau ez daudela. Vale? Orain, hemen, erro hau desagertarazteko, modu bat izango zen, erro barruan agertzea 5 ber 5 eta ber 5, holan paketeak eginez, barruan esan geratuko zer eta desagertuko zen erroa. Beraz, helburu horrekin, hau da, lortzea barruan 5 ber 5 eta ber 5, 5 ber 2 daukagunez, bider 5 berriru egin behar dugu. Ze 5 gehi iru, 2 gehi iru 5 dalako, bale? Eta a ber 3 daukagunez, bider a ber 2 egin behar dugu. Orduan, bi erro hauek bidertzerakoan, geratzen da 5 ber 5 eta a ber 5 paketeak eginez, 5a kanpora eta erro barruan ezebez. Orduan, bidertu behar dugu, bai izendatzailean eta bai zenbakitzailean, 5 erro, 5 berriru, a ber 2. Vale? Orain, behian, erro bien biderkaketa egiterakoan, 5a eta a kanpora atarako dugu eta erro barruan ez denez ez geratzen, geratuko da, egondan hemen 3, bider 5 bidera. Batzuk, ez dakit nondik atarata, erabakitzen duzue, erroaz bidertzeaz aparte, 3 honeaz ere bidertzea. 3 honek ez da molestatzen, paketan itxi, bale? Gero, 25a goian agertzen dana, eta hemen 5a hauek, a arekin simplifikatzen dugu, eta 25 zati 5, 5 geratzen da goian. Beraz, emaitza, 5 bider, 5 erro, 5 berbi, 5 berriru, a berbi, zati 3. Ea honekin ulertu duzu, bale?